Jaun Andreok, egunon Gernikako batzarretxetik. Gaur urriak 7, 80 urte betetzen dira lehenengo Eusko Jaurlaritza eratu zenetik, eta ondorioz Jose Antonio Agirre Lekube lehenengo lehendakari hautatu zutenetik. Eta hona etorri gara, 80 urte beranduago, arbola honen pean gertatu zena kontatzera. Kangoikoaren aurrean apalik, eusko lur gainean zutunik, atabearen gomutaz, Gernikako zuaizpian, nere agindu ondo betetzia zindagit. Kangoikoaren aurrean apalik, eusko lur gainean zutunik, asaben gomutaz, Gernikako arbolaren azpian, hiritarren ordezkarion aurrean. Nire agintea zintzo beteko dudala zindagit. Eskuara baizik etzakiten haiek, mor pour la patrie. Lehendakariak munstruaren zabela hartu du gordeleku deserrian. Berlinera egin du iez, nazien handik iezi. Han, sekula aurkituko ez dutelakoan. Aterpean aizeotzik ez eta bererizi joakien elurra karrikan ari da. Bendita tierra, la que vibra al conjuro de la palabra libertad, la que sabe acoger con emoción fraternal al proscrito, la que no ha perdido el sentido humano. Tierra bendita en verdad, aquella en la cual podemos descansar los peregrinos de un ideal para rehacer nuestras fuerzas y continuar luchando. Agirre, lehendakaria, retrato de lo que somos.